Zerpena baina, kirola horrela da. Haupa inazio, aurrera! Haupa! Zikera, minik ez du hartu eta hori da importanteena. Botilenek ez du, minik hartu, beste egon bat korrela da. Arri berria, egin da. Eta aurrera da, Ignacio, haupa Ignacio, haupa Ignacio! Bizperan zaire, estamos jugando mucho, nos hemos bestean baina. Momentu bere, bestea horragoz marka, eta marka zeratik, horrela jarrita. Alegin egin dire, eta horra, jokatu behar da, haupa Ignacio! Bueno, zaitu diguma, egitaldiarekin, orain, abiaduran, aizkoran, Arri eta Txapartegi, Zubiaga eta Mojika.